Zenbat aldiz deitu diozu bezeroarentzako arreta zerbitzuari eta azkenean bot batekin hitz egin duzu eta ez dizu ezer konpondu? Egoera honek epemuga bat du. Ekatik jadanik indarrean dagoen bezeroaren arretarako lege berriaren gakoak azaltzen dizkizugu jarraian. Gogoratu enpresak abenduaren 28 baino lehen egokitu behar direla. Honako hau da aldatzen dena. Bat, enpresek 3 minutu baino gutxiagoren tartean erantzun behar dizute. Eta beti egon behar du benetako pertsona bat beste aldean. Botak aukera bat izan daitezke, baina inoiz ez aukera bakarra. Bi, erreklamatzeko deitzea doakoa izango da. Akabo, enpresak ordainketa zenbaki bat jartzea, kesak eta erreklamazioa jasotzeko. 3. Argia edo telefonia arazo batengatik erreklamazio bat irekita baduzu, enpresak ezin dizu hornidura moztu hau ebatzi arte. Lehenengo ebatzi, gero kobratu. 4. Ba alduzu berritze automatikoa duen harpidetzarik. Enpresak gutxienez 15 egun lehenago abisatu behar dizu kobratu baino lehen. Eta 5. Hemendik aurrera, euskaraz erreklamatzeko eskubidea duzu. Enpresak behartuta daude zuk aukeratzen duzun hizkuntza ofizialean zuri arreta ematera. Urteak generamatzan ekatik hau aldarrikatzen eta azkenik legean dago. Zure eskubideak ezagutzea lehen urratsa da. Bigarrena, eskubide hauek exijitzea da. Laguntza behar izatekotan ekan 30 urte baino gehiago daramatzagu borroka honetan.